Abian da Euskal Herriko sagardo txapelketa herrikoia. Hilaren 29an Usurbilen izango den finalean emango dute irabazlearen izena ezagutzera. Baina bien bitartean irailean zehar, 4 finalaurreko egingo dituzte. Eta lehendabizikoa Beasainen jokatu da. Gipuzkoako sagardogileen elkarteak antolatuta. Murumendi elkarteren laguntzaz, Gernika pasealekuko frontoian larun batean egin zuten bazkarian dastatu zituzten kanporaketako lehen sagardoak. Euskal Herriko 41 sagardo gilek eman dute izena txapelketa honetan eta banatzen ditugu 4 kanporaketatan. 4 herri, 4 kanporaketa. Herri bakoitzean dastatzen dira 10 sagardo eta azken herrian dastatuko dira 11. Inork ez daki zein sagardo dastatzen duen eta sagardo guztiek daukate final aurreko bakoitzan mahai desberdinengandik lehen eta azkenak izateko dastatuak. Orduan, menuak beti eragina daukanez dastatzen dezun horretan, mahai guztietan ez da sagardo bera izango aldi berean, aldatu genuena hori izan duzan. Mahai bakoitzean, sagardo bat egongo da, txanda bakoitzean. Jendea gustora dago, jendeak gusto zartzen ditu horrelako ekintzak. Batipat gutxitan delako bere iritzia ere aintzat hartua, ezta? Guretzako hori da importantea. Sistema horretan, saltsa eharra sortzen dalako, laguntaldean etorritan, nahi hau gustatu zait, nahi bestia gustatu zait, beraien artean sortzen elkarrizketa produktuarentzat zalantzarik ez oso mesedegarria da. Euskal Herriko sagardo txapelketa herrikoiaren lehen ekitaldian, Astigarragako Petritegi sagardotegia gailendu zen. Hurrengo urtean, Hernaniko Akarregi sagardotegia nagusitu zen, eta iaz Andoaingo Gaztañaga sagardotegiak eskuratu zuen lehen saria. Aurtengo finalistak Beasain, Goizueta, Oñati eta Ornietako kanporaketetan erabakiko dira. 4. ekitaldi hontan, sagardo goierretarrak ere parte hartzen ari dira. Oierriko tximista, Olagi eta Oiarte ditugula parte hartzen Ordizi, Zerain eta Altzagakoak. Inork ez daki gaur hemen dauden ala ez, hori guk daukagun informazioa da, baina bai, gure ustez euskal produktua denez sagardoa, eta euskal lurraldeetan ekoizten denez Euskal Herriko txapelketa bat egitea da garrantzitsua, ez da. Hartara, produktore guztiei ematen diezu aukera horrelako txapelketa herrikoi batean parte hartu ahal izateko. Epaile lanetan aritu ziren herritarrek 10 sagardo dastatu zituzten, eta hoietako 2 finalerako sailkatu diraia da. Sailkatuen izenak eman ordez, lote zenbaki garaien berri eman zuten. Txapelketa hau, 4. urtez jarraian egiten ari dira, hasierako filosofiari tinko eutxiz. Urtetik urtera, sistemaz gain, sagardoaren irrika herri zabaltzeko asmoa da lantzen deguna, horregatik urtetik urtera herri desberdinak bilatzen ditugu, herri eta elkarte lantalde desberdinak sagardoaz herritarrek gozatzeko aukera izan dezaten.